jadanik da 7. edizioa. Gure ideia zen sari honek hastea egiten Mayer diseinu eta estetika munduan kokatzeko lider bezala, no? Gu Mayer produktu asko dago automobilgintzan da liderra gara Europa mailan, baina nahi izan gendun kokatu Europa mailan bai liderra estetikan eta estiloan. Orduan horretik hasi ginen, no? Eta erakartzeko bai unibertsitateak, bai beste zentroak eta jendea, estilo munduan da jendea, da 12 urte pasatu gero, ja bagara Europa mailan liderrak, gure produktuetan da estetika mailan, estetika dokaten produktuetan, bai funtzionalki eta bai estetika arloan, eta jarraitzen dugu, gero eta unibertsitate gehiago, gero eta zentro gehiago animatzen dira parte hartzera, bai bezero aldetik ere hasi gara gero eta jende interesgarriagoa erakartzen, eta horretik jarraitzen dugu, da trampolin oso ona, jendea erakartzeko Mayerren lan egiteko, ez bakarrik hemen Euskal Herrian, baita ere, oin gabizen proiektuetan Mayer mundua zehar. Aurten batez ere, etorri dire 4 puntako diseinatzaileak, PSA Citroeneko burua, diseinatzaile burua, Pierre Plue, etorri dire Renaulteko burua, diseinu burua Laurence Van den Acker, Luca Casarini Ferrariko diseinatzailea burua, interioreko burua, eta etorri da Christoph Bai dala Mini BMWko diseinuko burua. Ikusten duzuen bezala, lanak, aurkeztuten diren lanak urtero, gero eta interes gehiago daukate, gero eta hobeto landuta daute. Aurten jaso dugu 214 lan, da 12-13 herrialdetatik, eta hori oso interesgarria da.